Urriaren azken txanpan gaude dagoeneko, bihar itzuliko dugu edo itzaliko dugu hobe esan da irratia, Urruñako gure estudiotan ingo dugun festarekin, eta azken geldialdia Baionan egin dugu, Lapurdiko hiriburua Euskal Herrian bizi dugun garai politiko berriaren ikur bilakatu zelako, pasaren apirilaren 8an etaren desarmearekin, eta gure bertan izan ginen eta zuzenean kontatu genizuen han bizitutakoa. Gaur baina, desarmea gauzatu izateko lan garrantzitsua egin zuten bi herritar edo bi protagonista gonbidatu ditugu. Anaiz Funosas, Bakebidea plataformako kidea, eta Michel Beroko Irigoin. Egunon, bioi, eta eskerrik asko gerturatzagatik. Egunon, eta mi esker zuei. Bueno, hemen, Euskal Museoan eman zenuten etaren desarmaren berri Mateo Zupi, Harold Gut eta Michel Tubianarekin batera. Lehendabizi egun oran nola oroitzen duzun galdetu nahiko nizuke, lehendabizi zuri, Michel, baina memoriarik eta hori errazeko han bertan, zurekin Baionan, goizeko prentxorrekoaren ostean, uste dagoeneko arratsaldeko lehen orduak zirela, zurekin egin genuen elkarrizketa baten pasarte txiki bada segidan entzungo duguna, entzun dezazuen. Bai, egungo etapa guziak bukatu dira, igorria ginituen observadoreak begiratzaleak gure izenean bukatu dute beren lana, egan nahi baita orai estadoren esku dira armak, eta desarmea egina da, mezuak pasatu dira, egungo eguna guretzat etzen bakarrik gauza mekaniko bat edo tekniko bat desarmatzea eta puntio, guretzat oso importanta zen jendartea hor izan zadin ere, iraganak jendartea unkidu. Lehendabiziko galdera, bientzat, zurekin hasiko naiz Michel, zure audio entzun dugulako, derrigorrez nola oroitzen duzu egunura? Oroitzen naiz, seguro minutuz minuto, egun hori iragantzen maneran, presione handia bazen, alako numeiteko kezka bat ere, aitzinean, zenta dena ongi preparatua izan ikan ere, gauza gutxi askira zerbait gaizki pasatzeko, dena ondo pasatu zen, bazen presionea, emozio handia, eta nunbait sentimendua, historia bat eraikitzen ari zela, egun hori historiko zelako sentimentu hori. Egun handi hori, apirilaren 8koa, zure kasuan harimutur asko ditu neguziak, gero joango gara beixenak asakontzen, baina lehen botean zer oroitzen duzuzuk edo nola oroitzen duzu egun hori? Piskat Michel bezala lehenik tentsio handiko eguna, hori, barkatu mentzuten soinoa, behar gogoratzen ditut etapa guziak, ez? Nik gogoan dut oino goizeko 6 hontan denak bildu ginenean, eta 600 pertsona bazela orotara, goizeko 6etan bakotsak jol berezi batekin, eta bermentoan bat eskaz bazen ezin gozen eginez, eta Michel gaiten duena jendarte zibilitik, erritik egiten zen egun hori, ordan tentsiopea, beran bermentoan emozio hortan, erritarrek bultzaturiko ekimen horren parte izaitearena, eta emozio ikaragarria zen, eta luso izan bazen zinez, nola ezan, konsientzia hartzea ondiagoa denentzat, niretzat armagabetze eguna izan da, aietez geroztik, hasteko bakibideatik, ikuspertu hortatik, erraiten ginuen jendarte zibilaren parte hartze horren beharra eta zinez hori zela bake prozesuan bermatzailerik handiena egi, ez? Egun horretara iriste zenbat ere erraza izan, besteak beste edo batez ere estatuek prozesu guztia zango trabatzen saiatu zirelako hasieratik. Egun ondagizuela guztioi, astelena da gaur eta abenduak 19. bete du. Gaur eramango dituzte Parisera ostiralean Luuson atxilotutako 5 lagunak bakebideak deituta Ipar Euskal Herrian agerraldia egitekotan dira gaur ere hainbat hautetsi eta gizarte eragile, eta sarean ere hasi da sinadura bilketa, atxiloketak salatu
eta elkartasuna adierazteko talde terrorista batekin harremanak izatea eta armetan egon zitezken aztarnak desagerrarazi nahi izatea egozten diete 5 kidei. Zu, Michel, atxilotu horien artean, zer sentitu zenuen polizia autoan komisaldegira zindoazen tarte horretan? Zer pasatu zitzaizun momentu horretan burutik eta barrutik? Bitxira hori egaitea, baina banuen kasik lasaitasun bat bezala. Egan nahi baita ez da hitz egokia. Baina ez dut galdu nire buruko bide horria, nire gogoa, eta egin dut orai guri da jokatzea. Orai gure eskutan da partida. Sentimendu hori banien. Guk eta jokatzen badugu ontsa irauliko dugu. Errandutan sentimendu hori eta segurtasun hori, nunbait, edo konbikzio hori banuen, eta batzutan batuzu dudak. Ilun ikusten nuen ere. Gazi gozoak dira momentu horiek, gazi gozoak edo argiak eta ilunak, baina hala ere, ari nintzen, sartzen bagituzte ere, bidea hortik da. Badugu ere, Lusoko atxiloketak izan eta 3 egunera, hain zuzen, zurekin naiz, Urruñako estudiotan egin genuen solasaldi edo elkarrizketa ura. Arriskutsua, baina zer da arriskutsuena gaur egun. Gu gehiago galdera hori dugu utzi den bezala, utzi gauzak pozoindatzen, utzi jendea sufrimenduan ezitzen edo ardurak hartu eta joaintzina. Eta nik ez dut, edo guk ez dugu sinesten, 5 pertsona horiek arriskurik, arriskuan jarri dutenik ezer alderantziz. Segurtasuna emaiten ari dira bake prozesu hori. Izan gaitezen ausartak, izan gaitezen arduratsu eta ireki dezagun bide berri hori. Nola zegoen Anaiz Funosas, abenduaren 20ko astelen goiz horretan? Zautzen hautenek pilpilean. Ia da oso urduri eta behmentuan olako indar batekin eta ilusio batekin historia idazten nahi ginela. Babesa blindatzearen kezka hori, eragile berriak dantzan jartzearen behar horian galdetu du indar handia, diskusioa hainitz, baina behmentoan olako sentimendu batekin bukatu da, garai bat bukatu da, eta gu bagoaz. Hori guztia behin esan da, galdera egin nahiko nioke ez bake bideaneko bozera malari eta ez da bake artisa hauen ordezkari bati baizik eta Anaisi eta Micheli. Ezin duten inongo momentutan zeben burua zalantzan jarri alegia, ezin duten pentsatu hau erokeria hutsa da. Honik uste dut nahi badugula erokeri parte bat ez gure baitan eta horrek egin arazten dizkigula ere batzutan aurre ikusten ez dituzun hainbat pauso eta hainbat ahlotan ere joaitearena. Ni ez naiz eroa sentitu. Nik sentitu dudana da, bai, batzuk erotzat kontsiratzen gintuztela. Ni ero baino hausart, bezala bainan zentzu honean, gutitan. Sentitu naiz hain hausarta nire bizian olako bide batean, hartutako delibero batean, zenta niretzat ez da luxurekin hasten bide hori, hasi da askoz lehenagotik eta alde bakartasunez hasten denean prozesu hori bideratzen, ni naizen pertsona horrek, hainbat burutazio egin ditu, hainbat transformazio eman izan behar ditut nire gauza initzetan, eta hor, hausardia senditu dut.
nire baitan. Nik ez dut etzat errez diferentzia egitea ni, Michel bezala eta Lusoko aktore bezala zaila zait, bena egia da, hola hotz-hotzean berriz begiratuz holako gauza bati, pentsatzen aldela erokeria dela, eta geroztik entzun dut ere, ez aurkako norbaitek egani, bena urbilekuek eganik ere, bena holako bat imaginatzea eta gauzatzea, bera erokeria bat zen, beharrezkoa zen erokeria bat, eta estaduek kontrolatu ez dutera. Estaduek beren logiziela galdu dute egun hortan. Ekintza hortan galdu dute beren logiziela. Hori behar da kontutan hartu. Nahi bezen bat azkarrak eta kontrolatzaileak izan, egun hortan edo ekintza horrekin galdu dute. Beren parametroak galdu dituzte, beren logiziela galdu dute, eta dena aldatu da. Estatu frantseak orain arte mandako urratsak, espero zenituzenak dira? Espero genuena zen desblokeatzea egoera. Agunt itxia zen bidea irekitzea eta zentzu hortan bai kontent gira. Baina bidea egitekoa da eta ikusten denean gaur egun Madrilen nola jokatzen ari den partida, nola nahi den mendekoaren gainean oinahitu bide hori, uste dut, haste guk hemen hola kontsiatzen dugu, badugula, oino gauza intzeiteko eta agian jende batentzat eroa idurituko duen ere bide bat urratu. Bai, eta gehin nezake, naizek erranduen bezala, egia da, urratsak egin dira, aldatu da, paisaia aldatu da, urratsak egin dira, baina bidea ez da egina. Eta guk Lusokoak bezala, Lusoko eragileak bezala, badugu ez bakarrik eskubidea, baina egin bide bat erraiteko, eta hori erraiten dugu eta erranen dugu, eta etengabe egin duguna ez dugu egin bakarrik orai giren pundurat heltzeko. Guk egin dugu bidea egiteko. Elkar bizitzarako, elkar bizitza posible bihurtuko den bide hori egiteko. Eta guk ez dugu egin duguna bakarrik orai garen pundurat heltzeko. Urrunago joan behar da. Eta hori gure egin bidea da, bide hori ez dadin orai den lekuan geldi.